Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bilboko Merkataritza Industria eta Navigazio Ganberak 2012-2015 esparru hitzarmen bat sinatu dute ekintzailei laguntzeko zerbitzua, enpresa lehiatilaren zerbitzua, mantendu eta garatzeko. Imanol Pradales, ekonomia sustatzeko diputatuak eta Jose Angel Correz, Bilboko Merkataritza Industria eta Navigazio Ganberako presidenteak sinatu dute hitzarmenaren arabera. Bizkaiko Foru Aldundiak zerbitzu honen kostu osoaren 40% finantzatuko du datozen 4 urteotan. Guztira, 440.000 euro. Enpresa lehiatila, Bizkaiko enpresa txiki eta ertainetako ekintzaileentzako zerbitzu integral bada. Zerbitzu horren bitartez, haien enpresa berriak martxan jartzeko behar duten informazio eta laguntza guztia jasoko dute. Bizkaiko ekintzaileen laguntzeko zerbitzu integralak doan aztertzen ditu Bizkaiko ekintzaileek aurkezten dituzten enpresa ekimen guztiak eta ideiaren gauzatzeko enpresa berri gisa eratu arte bete behar diren administrazio izapide guztietan laguntza ematen die.